Euskarari aniztasuna asko komeni zaio. Bestela beti planteatu izan dugu euskara txikia eta gaztelania edo frantsesa handia eta hor beti sufritzeko egoerak daude, baina adibidez 2016ak oso agerian utzi du Europan eta munduan hizkuntza aniztasun handi bat dagoela eta hizkuntza aniztasun horrek aukera mordoa zabaltzen dizkiola euskarari, bere moduko beste hizkuntza mordo bat dagoela munduan eta ez bakarrik hizkuntzen artean daitezkela nolabaiteko burruka, baizik eta daitezkela baita ere elkartasun linguistikoa. Eta hor esparruetan aukera asko zabaltzen dira. Aniztasuna gauza ona da, aberastasun iturri bada, ondo kudeatu behar da. Aniztasunak berdintasuna eskatzen du, aukera berdintasuna, errespetu handia, baina mundua gero eta aniztasunerantz dijoa eta hor euskerak aukera gero eta gehiago izango ditu.